Kaixo guztioi, bideo honetan saiatuko gara saltzen korronten arteko ekintzak. Hau gertatuko da, intentsitatea daukan korronte batek, ari infinituak eremu magnetiko bat sortzen duelako bere inguruan, eta eremu magnetiko hori heldu daitekelako bigarren korronte batera. Eremu magnetikoa nola helduko den bigarren korronte honetara eta korronte honetan, gero ikusiko dugunez, kargak mugimenduan daudenez, gogoratu kargak mugimenduan eremu magnetiko baten menpean indarrak agertuko dira. Hau da, intentsitate honek sortutako eremu magnetikoak honen gainean indar bat eragingo du. Eta aldrebes, honek baita ere sortuko du eremu magnetiko bat, onarte helduko dena, eta nola hemen kargak mugitzen diren indarra jasango du. Saiatuko naiz, bi perspektibatik ikusten. Alde batetik hemen dauzkagu biari infinitu, ari gara aurretik ikusten, izatez hau ez dago ondo marraztuta dagoelako eginda perspektiba, baina ikusiko dugu zelan geratuko zen aurretik ikusita, eta baita ere ari naiz irudi berdin-berdina egiten goitik ikusita. Hau da, ari hau izango da, baina goitik ikusita, hau izango da, hau goitik ikusita, eta hemen agertzen den zirkulua, adibidez, hau izango da, zirkulu handiago bat, hau izango zen, eta azkenik, bigarren intentsitatetik pasatzen den eremu magnetikoa, hau izango zen. Lehenik eta behin, aurretik ikusten ditugunean bi hariak, hau ez dago perspektiban. Zelan geratuko zen? Fijatzen bazarete, justo puntu honetan, gezia orrialdearen kanporalderantza irtetzen da, beraz, horrela adieraziko genuke. Eta aldiz, gero hemetik egiten duena ez genuke ikusiko orrialdearen kanpoaldearen egongo zelako, eta ona heltzen denean berriz ere orria zeharkatzen du, eta hau bezalako zerbait izango genuke. Beraz, saiatu pentsatzen pizkatxo bat, baina ari erobale honek sortzen duen eremu magnetikoa aurretik ikusita honela adierazten da puntu eta izekin. Hauek dira zirkuluak hemendik irtetzen direnak eta hemendik sartzen direnak, hau da, irudi hau eta hau berdin-berdina da. Izatez, zirkulu hau tamaino honetakoa da, baina zirkulua handiago esan daiteke, ez da, eremu magnetikoa espazio osoan zehar edatzen delako. Horrek esan nahi du, zirkulo handiago hau irudikatzen badugu, honelako zerbait geratuko zena. Horrelako zerbait geratuko zen, zirkulo handiago bat, hau da, zirkulo handia hau, zonalde honetan irtetzen da, zegoari gara hau aurretik ikusten, zonalde honetan irtetzen da horri aldetik, eta aldiz, beste harira heltzen denean, sartu egiten da horri alderantza, sartu egiten da, beraz, aurrelak bezalako zirkulo bat geratuko zen, eta honela adierazten da. Ez baduzu ikusten, saiatu pentsatzen, hauek dira vektoreak kanpora irtetzen direnak, horri aldetik kanpora, eta hauek dira vektoreak horri alderen barruerantza sartzen direnak. Begiratzen badugu beste kasu honetan, goiti ikusita, zati hau uste dut errazago ikusiko dela, ze honela egiten duen eremu magnetikoak gogoratu jakiteko eremu magnetikoaren noranzkoa, ea birak alde batera edo bestera ematen dituen gogoratu behar dugu, ari magnetikoa kanpora irtetzen den edo barrura sartzen den. Nola kanpora irtetzen den, egiten ditu birak erlojuaren noranzkoaren kontra. Barrura sartuko bazen, hau puntu bat izan beharrean, hau da, gogorantz doan vektore bat izan beharrean, barrura isa batekin joango bazen, hau da, hau berantz joango balitz, orduan ikusiko nuke birak erlojuaren noranzkoaren kontra egin beharrean, erlojuaren noranzko berdinean egingo zituela. Behin hori azalduta, gu fijatzen bagara, justo besteria dagoen lekuan nolako izango den eremu magnetikoa, ikusiko dugu zirkulak justo puntu horretan tangentea horrelako zerbait egiten duela. Beraz hemen jarriko dugu B bat. Honek adierazten duena, hau da, hau vektore berdina. Hau da, hemen barrurantz sartzen den vektorea, izango da, hemen barrurantz. Zuek pentsatu, gure horrialdea gutxi gora bera, ari garela, lerro hau izango da, gure irudia. Plano hau, hemen dagoen plano ebakitzaile hau, izango da, hemen ikusten duguna. Ari da gara guztia erditik mozten, aurretik ikusten. Orduan, ja daukagu eremu magnetikoa, lehenengo hariak sortzen duen eremu magnetikoaren norabide eta noranzkoa, bigarren haria dagoen tokian. Ondo. Orain, hitz egingo dugu pizkatxo bat, intentsitate honen barruan dauden karga eta karga hoien abiadurei buruz. Ikusten dugunean daukagula hari bat intentsitate batekin gorantz edo berantz apuntatzen duena, azken esan nahi duena da, hari horren barruan daudela kargak mugimenduan, intentsitatea adierazten duela kargak mugimenduan. Eta karga horiek abiadura bat izango dute. Gezia gorantza apuntatzen badu, esan nahi duena da kargak gorantz mugitzen direla, eta intentsitatea bera egiten badu, ez nahi du karga positiboak bera egiten dutela.
parentesi oso txiki bat. Izatez, igetzen diren kargak ez dira karga positiboak, baizik eta negatiboak, elektroiak. Beraz, errealitatean ez dago gertatzen. Intentsitatea gorantz doala esaten badugu, horrek esan nahi du, elektroiak berantz mugitzen direla. Eta berantz egiten badu, elektroiak gorantz mugitzen direla. Baina zuek hori, ariketa hauek edo kontzeptuak ulertzeko momentuz ez dituzue behar. Bakarrik hau esaten dut, zuek jakiteko errealitatean, protoiak edo karga positiboak ez direla mugitzen eroaletan zehar, baizik eta karga negatiboak. Baina guretzako horrek momentuz ez dauka inolako eraginik. Beraz, goratzen baduzue, lehen ikusi dugu ari batek beste ari batean sortzen duen eremu magnetikoa. Eta ari gara ikusten, ari hoien barruan kargak mugimenduan daudela. Beraz, gogora ekartzen badugu, Lorentzen indarra, hau da, indar magnetikoa, zeinetan karga, abiadura eta eremu magnetikoa agertzen zen, beharrezkoa ditugun 3 baldintzak beteko dira. Zergaitik, bigarren ari honetan, kargak egongo dira, ezta? Mugimenduan daude, eta gainera, ari eroale horretatik, hau da, kargak mugimenduan dauden zonalde horretatik, eremu magnetiko bat egongo da. Zein beste ariak sortutakoa. Beraz, hor dauden karga guztiek jasango dute indar magnetiko bat, eta begiratuko dugun lehenengo gauza izango da indar magnetiko horren norabide eta noranzkoa. Bueno, saiatuko gara ikusten indarra nolakoa den. Horretarako erabili behar dugu gure ardatz kartesiarrak, bektore bakoitzari esleitzeko zein den bere norabide bektorea, bai? Eta hau da erabiliko duguna. Hau da, eskuinera egiten duena izango da izaren noranzko positiboan. Eskerrera, izaren noranzko positiboan. Gora, iren noranzko positiboan. Bera, iren noranzko negatiboan. Puntua, hau da, orrialdetik irtetzen bada, zaren noranzko positiboa. Eta aldiz, isa, hau da, barruran sartzen bada, zaren noranzko negatiboa. Hau guztia kontutan hartuta ikusiko dugu zeintzu diren. V vektorea eta B vektorea bi kasuotan. Beraz, gogoratu, hau dela gure indar magnetikoa karga positiboa izango direnez, jakiteko norabide eta noranzkoa egin behar dugu biderkadura vektoriala. Aurretik ikusten badugu, abiadura, bai, azkenean kargak bigarren intentsitate honetatik gorantz mugituko dira. Beraz, iren noranzko positiboan, J. Eremu magnetikoa barrurantza sartzen denez, minuska. Egiten badugu J vektorial minuska, lortzen dugu minusi. Horrek esan nahi du, hemen dauden karga guztiek jasango dutela indar bat eskerrerantz egingo duena. Bai? Karga guztiek jasango dute hau bezalako indar bat. Goitik ikusita egiten badugu, kasu honetan, V, kargen abiadura izango da kanporantza, ezta? Intentsitatea kanporantza irtetzen delako, beraz, K. Eta eremu magnetikoa kasu honetan izango da J. Egiten badugu K bider J, lortzen duguna berriz ere izango da, K bider J, atzerantza egiten dugunez, minusi. Horrek esan nahi du, modu berdinean, honek eragingo diola, eragingo diola hau bezalako indar bat. Eta hau izango dela F indarra, eta baita ere hau izango dela F indarra. Fijatzen bazarete, hemen J, minus K, K, ezberdinak izan dira aurretik edo goitik ikusten baditugu, baina fenomenoa berdina da. Hau da, intentsitate honek sortzen duen eremua, indarra eragingo dio honi gerturatzen. Eta honetan baita ere, honek sortzen duen eremua, honetan egingo dio indar bat gerturatzen direla. Erabiltzen duguna dira ikuspegi ezberdinak, baina realitate fisikoa berdina denez, ezinezkoa izango zen perspektiba aldatuta indarra leku ezberdinetara joatea. Bale? Orduan, hori ikusi dugu. Ikusi dugu indarra nola gertatzen den. Orduan, laburbilduz, prozedura hau egin dezakegu, bi intentsitateak norabide noranzko berdina badaukate, edo bata gora eta bestea bera. Orduan, hemen jarriko dizuet oso laburtuta zelan geratuko diren indar horiek. Hau da ikusiko dugun aukera, ikusi dugu nola ari honek sortzen duen eremua hau bezalako indarra sortzen duen, egiten baduzue berdina, baina begiratuz ze eremu sortzen duen honek eta ze indarrera egiten duen honen gainean, ikusiko zenukete, bi indar horiek erakarpena sortzen dutela. Noranzko eta norabide berdineko bi ari eroale saiatzen dira elkar erakartzen. Biak gora begiratu beharrean, bera begiratzen badira, azkenan simetria kontu bat da, berdinak gertatu behar da, eta hain zuzen ere saiatzen dira erakartzen. Aldiz, noranzkoak ezberdinak badira, bai, bi kasu hauetan, egiten badu dituzue kalkuluak, ikusiko duzu zelan indarra erakarpena sortu beharrean aldarapena, hau da, urruntzea egiten du. Eta orduan horrela geratuko zaizkigu. F2 bat esan nahi du, bigarren korronteak lehenengo korrontearen gainean eragindako indarra. Beraz, norabide eta noranzkoak honela laburbildu aldira bi eroale ditugunean. Baina, galdera izan daiteke oso ondo, gu badakigu,
indarra zein den bere norabide eta noranzkoa. Baina interesatzen zaigu baita ere jakitea zein den bere modulua, zenbat balio duen indar hori. Orduan hori egiteko hurrengoa azaldu behar dizuet. Bueno, esan bezala, dauzkagu biari, badakigu indarraren norabide eta noranzkoa, biarien arteko distantzia d dela esango dugu, baina jakin nahi dugu indar horren modula, indar magnetiko horren modula. Indar magnetikoa orain arte definitu dugu beti Q, V eta beren arteko biderkadura vektoriala. Baina kargak eta abiadura izan beharrean ditugunean intentsitateak, hau da, karga pilo bat mugitzen direnak, formula egokitzen da beste formula honetara. Ez arete asko zoratu behar, bakarrik jakitea formula hau, eta formula hau baliokia direla. Hau erabiltzen dela kargak ditugunean, eta hau intentsitateak ditugunean. Hau da, karga asko mugimenduan ditugunean. Baina, nola gure iarik eta realitate guztietan gertatuko zaiguna da, L izango dela beren vektoriala. Zer nahi du horrek? Gezia gorantz badoa, hor agertuko den eremu magnetikoa izango dela edorrela. Hau da, bi vektore hauek izango dira honen perpendikularra. Hau da, ardatz honetan, eta hau dago edo sartzen edo irtetzen. Horrek esan nahi du, vektore hauek beti izango direla perpendikularrak. Nola perpendikularrak diren, biderkadura vektorial hau kendu egiten da, eta modulua horrela geratzen zaigu, I bider L bider B. Baina hemen dago asuntutxo bat. Imaginatu esaten digute, kalkulatu indarra, bale? Intentsitatea dakigu, eremu magnetikoa kalkulatu ezakegu, baina luzera infinitua da. Esan ditugu, ari eroale infinitu bat ditugula. Beraz, egiten dena da, indarra eskatu beharrean, esaten da, luzera unitateko indarra. Eta luzera unitateko indarra izango da. Nola indarra infinito izango den, eta nola luzera infinito izango den, hori galdetu beharrean, galdetzen badugu, luzera unitateko zenbat indar dagoen, hau da, metro bakoitzeko zenbat newton egiten diren, orduan geratzen zaigu I bider B, eta hau ez da infinitu izango. Pentsatu horretan, bai, matematiketan baita ere gertatzen zaizue. Daukasuenean infinito zati infinitu bezalako indeterminazio bat emaitza finitua izan daiteke badoa, antzerako zerbait. Indarra infinitua, luzera infinitua, baina bien arteko zatiketa zerbait finitua. Beraz, luzera infinituko indarra, luzera unitateko indarra izango da I bider B. Jarri dut adibide bat. Intentsitate bat, bigarren intentsitatea. Nahi badugu kalkulatu honen modulua izango da. Bigarren intentsitateak sufritzen duen indarra honek sortzen duen eremuagatik. Jarri barko dugu bigarren intentsitatea bider lehenengo ariak puntu horretan sortzen duen eremua. Goratzen bauzu eremua da nu0 bider sortzen duen intentsitatea, zati, bi pi eta distantzia. Kasu honetan distantzia izango da bien arteko distantzia, izango da sortzen duenetik puntu horretara arte, eta bi puntuen arteko distantzia D izango da. Beraz, nahi badugu kalkulatu, bigarren ariak sufritzen duen indarra, hau da, lehenengo ariak bigarren ari egiten dion indarra luzera unitateko, egin barko dugu, bigarrenaren intentsitatea bider, lehenengoak sortzen duen eremua puntu horretan, hau da, nu0 bider, I bat, zati, bipide. Eta hau da, korronten arteko ekintzak ikusi ditugu nolakoak diraen norabide eta noranzkoak, eta baita ere ari gara ikusten zela kalkulatu daiteken modulua.